Ondo? Qué nervios. Tokiz aldatzen ditu. Gure arteko hitzak haziak polena. Loratu dira ikaraberriak. Oh, ibai ertzean. Bueno, ni Urko Redondo naiz, Dejabu konpainiako kidea, eta nire eginkizuna da, denak bezala dena sortzea nolabait, produkzio hau aurrera eramatea. Hortarako, zuzendaritza konpartitu bat egiten dugu, gure konpainian, proiektu guztietan, eta denaren gainbegira da eta proiektu guztia nolabait, proiektatzea, hasteko nondik hasi daitekeen ideia, nola garatu dezakegun. Eta zer du obra honek zuen aurreko lanek ez dutena? Nahiz eta beti, arriskuaren faktorea oso hartzen dugun, garrantzia ematen diogun eta hor, saiatzen gea arriskua jokatzen, nolabait. Hontan uste dut bereziki bai, arriskuak hartzea eta nolabait, beste obra batzutan, obra batzuekin konparatuta saiatu geana da gehi askatzen eta ez oso kontroladoreak izaten egin nahi genuen horrekin eta oso intelektualki jokatu eta gehiago utzi, barruko, lehen esan bezala, barruko mugimenduak eta barruko desioak eta ametsei eta gogoei eta utzi ateratzen eta utzi diegu ateratzen oso modu inkontzientean eta intuitiboan eta ateratzen zien heinean eta gustatzen zitzaigun heinean ez dugu gehiegi pentsatu horrek ze leku izango zuen, baizik eta utzi diogu existitzen. Eta gero jun da gauza bakoitza bere tokia hartzen. Pasa bat izan dena da, nolabait, berak eraman gaitula. Obrak nahi zuela nolabait nonbaitetik azaldu eta momentu batetik aurrera nahiko garbi, obrak berak jaio nahi zuen horrek eraman gaitugu. Eta eramaten zigun indar handi batekin, zaldi batek bezala, eta gu eramaten uzten ginen. Mantxa gorri bat itsasoan zabaltzen, berde eta urdinaren kontrakoa da. Azaleratzen den hura ezagun da, kolore zahar bat. Otoitzak ere sailka daitezke, ez neurtzeriak sailka daitezke, esperantza eta haren falta ere, haren falta ere. Mantxa gorri bat itsasoan. Nere izena Ainara da eta proiektu honetan antzezlea naiz, baita ere gidoilaria eta zuzendarietako bat. Zure lana hitz bakar batean definitu beharko bazenute, ze hitz izango? Hitz bat aukeratzekotan esango nuke, abentura bat. Eta nola sortu zen abentura? Ba, abentura hau sortu zen behar batetik, desio bat. Urteak generamatzan oholtzarako ezer egin gabe, beste gauzak probatu genituen, site specific, eta bueno, asko gustatzen zaizkigun beste lan kreatiboak, baina gogoa piztu zitzaigun eszenarako lan bat egiteko. Eta sortu zen pixka bat, premisa txiki batekin zela, jo, ondo pasa nahi dugu, eta ospatu nahi dugu bizitza, eta ospatu nahi dugu antzerkia. Eta hola hasi zen, eta beti bezala hasten gera, jakin gabe oso ondo gidoia nondik joango den, hortan pixkat berezi egiten dugu lana, eta egiten ditugu inprobisaketa asko, testutxoak idazten ditugu, eta hor hasi ginen poliki-poliki haritik tiraka, ondoren ja, gaur egun itzulera dena sortu arte. Saioan amaitzeko, zein da antzezlan lanaren zure eszena gogokoena? Ai, ama, hainbeste daude. Oh! Egia da, antzezlan hontan eszena pila bat oso gustoko ditudala. Bat aukeratzekotan, hombre, igual antzezle bezala badago pertsonai bat, nik egiten detena, gringoa izena duna, eta dauka holako jantzi handi bat, eta personalidade oso berezi bat, eta pila gustatzen zait hori egitea. Eta badago eszena bat zehazki galdeketa bat bezala egiten diodana Urkori, eta hori pila bat disfrutatzen dut, uste dut, ikusleek ere bai, eta guk barrutik ere bai, ze ez dakit oso komikoa da, baina tentsioa dago, hori da nere gustukoena. Bai, baina bueno, sudurra eta ematen dio, Bai. Ba, ni Miren naiz, Dejabu konpainiako zuzendari artistiko hirugarrena. Eta nire lana, itzuleran da, bueno, oholtzan egoteaz aparte, ekoizpen aldea eramaten dut nik gehien bat, sormen prozesuan, ba, diru laguntzak eta, kontu ekonomikoak eta antolaketa gehien bat. Zein izan da antzezlan honen erronkarik handiena? Erronkarik handiena nire ustez izan da, izan gea oso talde zabala, talde artistiko oso handia, ez? Guretzat lehen aldiz oso modu profesionalean egin duguna lana talde artistikoarekin. Eta uste dut horren antolaketa, talde horren zaintza eta mundu guztiak sentitzea beretzat leku bat, zeukala, hori izan da igual erronka bat guretzat. Eta beste guztien proposamenak entzun, jaso, prozesatu, eta gero ikusi zerrekin gelditzen ginen, ez? Baina aintzat hartuta denek egiten genituen proposamenak. Ba al duzu, ritualik? Irten baino lehen, gustatuko litzaiguke gehiago edukitzea hola propio, beroketak eta, baino lanaren, izaeragatik ez gara inoiz iristen. Egiten dugu gauza bat txiki bat, lauak elkartzen gea eta hiru arnasketa egiten ditugu elkarrekin gutxienez, errito bezala elkarrekin egoteko espazioan, eta gero nik uste dut guretzat prestaketa da errito bat, ez? Hau da, objektuekin jarri bakoitza jarri bere lekuan eta horrekin poliki-poliki gure gorputzak ere dijoazte sartzen, ez? Proiektuan. Eta David, lagun bat. Quién sabe, verdad? Ni ez dakit zer gertatzen zait, baina Zoom bilera bat daukadan bakoitzean, eta beste, eta bueno, oraintxe ikusten duzu. Bat bada ez da izango hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude, eta ez da gauza bera nire adiskide. Zain, eguzkiaren zain, eta izarrak heze ederrak. Pues yo soy David, David Aguilar, y yo vengo del mundo del cine, en concreto de un colectivo que se llama Zazpiterdi, somos tres en el colectivo y nos dedicamos principalmente al cine de documental y experimental. Lo que pasa que también trabajamos mucho en contacto con la escena, ¿no? Nos gusta siempre un poco llevar el cine como a otros lugares, ¿no? O salir de la pantalla hacia otros lugares. Entonces, en este caso, en Itzulera, Deja Vu me propuso en origen participar en la creación ya desde el inicio de esta pieza, ¿no? Porque desde el inicio ellos tenían la idea de que el cine, el vídeo tuviesen una presencia importante, ¿no? en el espectáculo. Entonces, la gozada ha sido poder incorporarme desde la creación, ¿no? Entonces crear la escenografía y la dramaturgia juntos. Entonces en este caso, mi función principal es intentar generar la ilusión de una película en directo, una road movie. Pues hemos trabajado el aspecto cinematográfico igual que el resto de los elementos que componen la obra, a través del juego, del hallazgo, de juntarnos todos en la sala de ensayos y ir probando y descartando cosas, ¿no? Hemos tenido el lujo, a mí me ha parecido un acompañamiento muy bonito el poder tener durante sobre todo la primera parte del proceso tiempo para recibir mirada externa, para probar distintas cosas, probar las escalas, las maquetitas, y decir, bueno, pues mira, esto funciona, esto no funciona. Entonces ese proceso ha sido muy, muy interesante. Luego es verdad que el final del proceso, ya cuando encarábamos el estreno, fue más estresante, ¿no? Teníamos que decidir, descartar, venga, esto no entra, sacrificar también, ¿no? Hay muchas cosas que igual lucían mucho, pero las hemos sacrificado porque no entraban. En este caso no es un elemento que aparece en algún momento para resaltar la dramaturgia o para enfatizar algo, sino que es un lenguaje propio desde el inicio. Entonces, bueno, lo que nos permite, yo creo, es una cosa muy bonita, me parece a mí, que comparte con el teatro, ¿no? Que el teatro es como la ilusión de algo que está pasando en un momento que con pocas cosas te transporta a otro lugar o un personaje te lleva a un sitio, viajas, ¿no? con el teatro. Pues de esta manera, creo que lo que permite la cámara es colarse un poco en el proceso de algo que se está haciendo en el momento, ¿no? Y esto nos ha permitido el lenguaje cinematográfico, de con cuatro elementos en un momento concreto, el movimiento de actores genera de repente una escena arriba que parece la escena de una película, ¿no? Entonces esa magia del cine, de la ilusión del cine, creo que enlaza muy bien con la ilusión del teatro también. Por supuesto, un desafío técnico, bueno, más que desafío, como una investigación que nos ha llevado bastante tiempo de ver qué tipo de material necesitábamos para obtener el resultado que queríamos, ¿no? Tanto cámaras, el tipo de proyector, el cómo vamos a trabajar con las luces internas de la escena o las luces externas. Bueno, todo ese proceso que requiere como prueba y error, y además ajustarse a un presupuesto, porque no puedes igual tener todo lo que a ti te gustaría, pues ese ha sido un desafío interesante, sí. Diotenez, iparra galdu nuen behin. Konturatu gabe. Nor ote nintzen. ¡Que quitan los oídos! ¡Pues os jodéis! ¡Que estamos en un frontón! Eraikitzeko mundu oso bat. Denek.